Ongi etorriak denak txoriene sasoi honean saiora. Jone, hartzaldean, Baita zurire pedalai emateko prest, edo ja neikua eman da. pedalari? Ez, bizikleta. Bai. Neikua eman da, ero emateko prest. Emateko presto handiken. Bai, Emateko. Zien... Ostra. Hor esango lueken bezala, aixa. Bueno, gaur prestatuko dizudan errezeta, nik uste dut horretako egokia izango dela. Italia aldera joango gara berriro ere, ja giroa bukatzen ari da nontan, eta prestatuko duguna da artobeltz pasta antxoa saltzarekin. Klasiko handi bat. Antxoa saltza. Nik uste dut artobeltz pasta ez da horren ezaguna, gaur erabiliko dugu, eta aukera ezberdin bat, bueno, pasta jateko beste modu bat, eta gaina glutenik ez daukana, interesgarria, eta gaina ematen diguna guri hitz egiteko. Gero, Jaione, bizikleta kontua dituzu. Pixka kontatu gizu nun izan zaren, ero zein duzuen. Malderrekan izan naiz, Donezteben zehazki, eta bertan helburua behintzat, bizikletan txango bat zen, eta bizikleta falta eta txak, bizikleta eskura jarri ditea. Ah, bai. Bai. Osa, aukera dago gara joan, bizikleta gabe, bizikletan ibiltzera. Alokatuta. Una. Bueno, hoxe izango da gure gaurko plana, eta errezeta gozo batekin. Baina, hau oso erreza da, baina gaur txipia be, pixka landuagoa ekarri dut, esan ez daukala gero osagaian nahaztea besterik ez, baina landuagoa ekarri dut, eta emango digu zertaz hitz egin, eta kozinatzen nahaztea besterik ez. Ingo eguna denengo da antxoa saltza bat. Antxoa saltza hau eiteko zer erabiliko du. Antxoak oliotan. Erabili aldituzu hauek oliotan daudena, ero gazituak ere bai. Gazituak be bai, hartu, garbitu ondo, erengo eguna hauek txiki moztu, eta hemen oliba olio txorrota batekin erregoste jarriko ditugu. Hor ikusiko zuen nola jungo dien desegiten, urtu egiten da antxoa, desegin egiten da erabat. Bien bitartean tipula bat, pare bat. Moztuko ditugu xerra finetan, eta hemen botako dugu, ardo zuriak inbustiko dugu, tapa jarri eta utziko dugu saltzau egiten, emeki. Gero, ze jungo da lagungarri moduan? Kardu pixkat. Kardu egozita ekarri dut, eta han oso ohikoa da baita kardua botatzea pastai. Ez harritu, goxua geratzen da benetan. Berakatza pixkatekin salteatuko dut kardu hori, eta ero saltzara gehituko du. Eta azken momentuan, ze pasta azken momentuan egozi behar da, eta egozita segituan ona gehituko diogu, gure artobeltz fusiliak kasu honetan, hauek egoziko ditugu. 6-7 minutu, segatiaki paketen jartzen zuela. Bestela, ni lehen garai batean paketetan ez zuen jartzen, da lehen zan beti probatzen juten zen. Ez hartuta. Paretan agotan, eta zintzilik atzen zane. Hori, aipatu izan du, nik etxe batean ezagutu nuen, holan zintzilik, holako ikasle etxe batean, da hori txerrikeri bada. Ez, jun probatzen, eta bakoitza bere gustuan. Ez dizu esango aldente jan behar denik, ero bi ordutan egozita jan behar duzunek. Gustatzen bat zaizue, pasta ordu bete egozitakoa, jantzazu horrela. Baina, errezeta hau intzazue, benetan goxua da, eta emaitzak txundituko zaitue. Orduan, lehengo eta behin, oliba olio txorrotara on bat. Eta ona esaten duanean, ez haundia. Ona. Nafarroko aukeratutako oliba olio Virginia extra erabiliko du. Nafarroko olibekin egindako kupax bakarra. Kupax ezerramak izu, Jaione? Bai, noski. Oliba ezberdinekin, bertakoekin egindako oliba Virginia. Zoragarria, zaporean orekatua, usaimenean zorare, eta hau zerekin gatzen da ondo, ogitxi gortu pixka bat hartu, eta gainean botatzen badiozu, bikaina entzaladari, ezin hobea. Eta bertakoa, 0 kilometroa gurea, Naparra, hemengoa. Garrantzitsu. Eta Italian olio ona daude, ez du esako guk ezetz. Baina holakorik ez. Ez. Bueno, txorrota da bat. Egurra emango diogu. Bitu, zein zan honetako limoiana ondo geratuko zitzaien, ez? Edo albaka. Bukaeran botako edo albaka. Venga, eta antxoa. Txikitzen eta bertara. Eta ikusiko zuen nola magia zer dan, desagertzen jungo dira. Zientzia eta sukaldaritza. Txorieneko nire lehenengo denboraldian, nik aurkikuntza behin nuen. Hemen egozien Nardin getariko antxoa etxea, eta konserbak, eta, beraiek italiarrak izaki beraien aitona eta, errezeta hau, nik sekule nuen ikusi, eta geratu nintzen, txundituta, eta emaitza da, zuragarri. Sinisten dut. Agor, eta venga, tipulakin,
poliki, xerratan moztuta jungo da, kipula gero ikusiko da, ez du nahi izan eskeo txiki moztuta inaldo, baina xerratan moztuta jarriko, fin, Ados. Bueno, ni arto beltzan ingurun mintzatzea etorri naiz gehien bat zeren eta etxe gehienetan eta merkatu gehienetan pixkanaka edapenean den ale bada. Alea esango deu ez delako zereala, pseudo zereala da kasu hontan eta bere izenetik behintzat gutxi du, hau da, ez da artoa. Erderaz trigo sarrazen esaten zaio, alforzon ere bai, baina garitik ere ez du ezer. Hori esan ez, hau da, azkenean gezurren zera, ez? Ez da, ez hartoa, eta gero erderaz trigo sarrazeno izan, eta ez da garia. Nik ez nuke horti, besterik gabe, utziko nuke, bere izena da, eta besterik gabe. Agian, esan genezake gure kulturan edo gure gastronomian ez dela ezaguna, baino mundu mailan edo beste herrialdetan bai, aspaliti gaina, eta horren lekuko da, adibidez, Japonian soba fideo famatuk daudela, Bretainian galetak, arto beltzak egiten diela, Errusian kaxak daude, hauek die arto beltzalek txigortuk, bai, eta, Frantzian krozetz pastak, hau da, gaieta modukoak ere badaude, eta Txinan eta Indian arto beltz garagardoa egiten da. Eta hau ez da atzoko gauza, hau azken finean, mendetan errotutakoa da. Orduan hortiken ikusi dezakegu, benetan kultura maila bat badaola arto beltzan ingurun. Egia da gaur egun ekoizpena zentratzen den toki garrantzitsuena edo Errusia dela alde batetik, Ukraina beste alde batetik, eta Polonia bestetik. Eta, denok dakigun azken boladako, edo azken hilabetetako gerratearen ondorion, pixkat ere hori etenda, edo, pixkat minduta atera da, ez? Ekoizpena honena ere, esango deu. Baina, orokorrean gaina, esan dezagun, gure merkatuetan eta bere abeekin indako produktuak eta niko erresa da lortzea, irina ere badago, eta harto beltza, esango du gaur egun hemen. Gaur egun hemen, zeren eta esan bezala beste tokitan, gastronomian ibilbide bat indada dagoeneko. Kontua da hori, guk uste dugu hemen gauzatzuk orain ezagutu ditugulako orain berria direla, modak kontuak izaten da, baina betidanik egon direla hor, eta hainbat errezeta daudela horren inguruan, eta informazioa, eta guk ez dugula zer asmatu. Betidanik edo, oain mende batzutatik ona edo ere egon dena bizikleta da, egia esan oain modan daudenak elektrikoak die, baina tira, ez nor garagu hemen epaitzeko bat alabestea, probatzea da, eta ben probatutakoan, ze gozada, elektrikoa. Proto alden? Bakizu hori fruita debekatu baino. Ez, hori edengo sagarra bezain eskuragarri da denontzako. Hoi zein debekatu zuen? Bueno, ezagutu nahi. Bai, ez. Fruta, ura eta burua babestekoa, baina bizikletan ibiltzeko bizikleta falta. Eta Donezte bera etorri naiz Malderrekara bertan ibilbide poli bat egin asmoz. Bizikleta eskuratzeko nun? Tokirik onenean, Garmendi te Ixa zentruan. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Bizikletan ibiltzeko planain eta bizikleta falta zait. Bueno, pues hemen batzuzu zure beharrak asetzeko bizikletak hemen txuzu. Modu guzitakuk eta tamaina eta kolore guzitakuk ere batzuzu. Eta hori zer dela, eta halako zaletasuna dago hemen Malderrekan? Bueno, hemen nik uste aspalditik baden zaletasuna bizikletan, naiz eta mendi naiz karreteran, eta oain pandemia urasi zenez geroztikan, kriston booma izan duzen, ez? Eta iraultzarik handiena ekarri du bizikleta elektriko bat, horrek ekarri du iraultza handiena. Iraultzarekin batera ere, hemengo paraje honek edo laguntzen du, ez? Ze ibilbide dago hemen nola esaten estrategikoa doiteko? Bai, famosuna edo turistan dako eta erakargarriena dena, bidasoako bide berdea, ez? Eta gero, libre joaten den jendindako, mendioketan ere hainbeste pista eta bide pagadi hartakan ibiltzeko, erreka freskoak eta udan guztia ibiltzeko, bai. Eta aukera guztietarako beraz bizikleta bat duzue, hau da errepiderako bat, mendirako beste bat?
Pues salmentarako bai, eta oain arte, oain badugu alokairu txiki bat ere badugu, eta horko biziketa ditugu esklusiboak bide berdean ibiltzeko. Hori niri oso ongi datorkit, beraz, hori nun? Hori hemen txadon ez da, baina herrin bestalden. Bale, ados. Bai, bakit, hor ezin imaginatu zabiltzela ni bizikleta gaine, baina txikitan ikasi nun eta hori xeda baino izazten ez den gauze bat. Hori izaten omen dute. Amigo. Eta oin ebe elektrikak zautuko dituzun hortan, kontuz. Kontuz. Bueno, nahi dozonen, hanbototik ingo du bueltatxo bat, edo hor malderrek ingo. Hanbotori buelta ematen diogu. Hanbotori bertara, goraino ezin. Barka berorik. Eroen bat, animatu da hanbototik bizikletan geisten bera, baina hanboto ezagutzen duenak, badaki ez dala oso bizikletan hiltzeko toki egoki inguru hori. Baina buelta bai, hanbotoko buelta oso politia. Egun ematen, ja hartzen diezunean, gonbidatuta zaude, eta oso buelta 2 ordu terdian erolan iteko xoa. Zu ere gonbidatutan zaude nahi dezunen malderreka ingurura, hor bastandik hasi eta bortziritan bukatzeko, bide polite dao. Bai, eta irri-sarrira joan, salto batzuk ematera, eta plana, gustatzen bitu, etxean saldu behar du ni plan hori, gustatzen zait. Nik aurkitzen du beti. Bueno, hemen, saltza ikusten duzuen nola egiten ari zaigu antxoak ia denak desegin zaizkigu, erabat desegin zaizkigu, eta hor daude, erregosita kipularekin poliki. Oin, berakatza bota diogu, ardoa, 100 mililitroen gutxi gora era, botako digu, tapa jarri, eta 40 minutu, jak. 40 minutu, eta 15. 40 alde bat. 45. Nahi duzen, gutxi gora bera. Baina taparekin, tapa ez du kenduko esertako, Eta hemen jungo da dana erregosten, igongoko dira lurrunak, bera jitsiko dira, eta hemen geratuko zaizkidu, poliki. Bien bitartean, beste berakatzatala txikituko dut, eta ingo dana da, kardua gutxi gora bera, olako ataletan ero moztuko dut, eta hauek salteatu ingo ditu hemen olio biziarekin. Pla. Saltza inda daukagunean, una bota, eta ero, paste guztia beste dikizan. Pastak hori badauka, ez? Pastatzen erreza, jaten erreza bat, okera pila bat. Bai, eta geroz eta erreztasun gehiago jartzen dizkigu pastanen munduan. Hori gero xetu, xetasun hoik geroago mamituko ditut zeren, eta guain jarri behar naiz zientifiko planean jarri behar naiz. Gaur jaionez txirrindularia, jaione zientifikoa. Prestatu zaizte eseri lasai, bota bertsoa. Bertsoaren hasiera holaxe izango da. Arto beltza aipatu du nontan, esan deu, artotik ez dula ezer, garitik ez dare, eta hori nabarmentzeko, izen zientifikoak karriko ditu, eta bere familiakideak. Alde batetik, arto beltza poliganazae familikoa da, eta artoa poakae familiakoa. Hori esantean ere, badauke bere meritue. Artoa graminea bat da, arto beltza ez. Arto beltzan zientifikoa, fagoripum, eskuletum da, eta artoarena zea maiz. Zea maiz. Zea maiz rock taldea ez, Ez? Ez. Zerekin? Zea maiz da izen zientifiko, artoaren izen zientifikoa zigorre. Dena ez da biltzen. Bitu, eta taldeak zerekin sekusia dauka hortik? Ni zer dakit, ez dakit igual bapaten esango zuen, izen jarriko dio, zea maiz. Ez dakit, nondik etorri zitzaien. Azken finen, euskal rockak edo euskal musika taldek hori badauki, izen bitxi izatea. Bai. Kontxor daude, kentzazpi esne beltza dukan nula oreja de bango bulego, zetak txin mafia. Ze izen dioik? Dunkantu? Bai. Gandu, ez hartu talde hortan jaione. Bueno, ez zen jarriko diogu. Kentzazpien ondoan dunkantu? Ez goaz bakoitzaren maila eta bakoitzaren generoa eta azpimarratzea baizik eta izenak, ez? Euskal musikatalde jartzen zaizkien izenak. Egi esan hemen garai bateko trikitialarik erresago itxezuen dena. Jaionera zigor. Eurena oso zuzena zen eta garbi zen. Eta beti esan genezake galdera unibertsal bat zeola denantzako. Nortzu gara, Alaitz eta Maider, Maixa eta Ixiar, Pantxo eta Peio, Imuntzo eta Beloki.
Eta gero olako euskal kantautorek ere, galdera unibertsal berari eutxiz, Nor naiz? nor naiz ni, Benito Lertxundi, Mikel Laboa, Ola Salvador, Xabi Erlete, Mikel Urdangarin, Antxon Malberde, eta bar, eta bar, eta bar. Baina bakizun nora non hemendik, nola? hainbat sukaldarik ere, galdera unibertsal hau hartu lezakete. 8 izeneko plater bat osatu beharren, nor naiz ni? Zigorren txala da. Punto. Baite, Cesarrek berdina izuen. Hori garai batekoa. Garai batekoa guai jakin. Bai. Gaur egun gehitxegi komplikatzen gaukeran. Bizit asko zer simpleagoa. Asko simpleagoa. Baina, gara, berazten dira filosofatzen, bai, esne beltza, esnea, ez dakizarra, Hori da, azkenen, ez dakit, besterik gabe, esne beltzaz esna edo kontrakoa, esne azuria da, ez kontrakoa. Bai, Bai? Bale. Oso ondo. Hauek, nahi duzuen tamaina moztu kardua. Kontua da, kardua ja egozita erosi duela, Egozi behar baduzue, bakizu, ariak kendu, behin baino goioten lapiko askarrean askarrago egiten da, limoi eman aldiezue sosidatzeko, baina, bueno, potokoa gaur egun zoragarri da, eta lanak errazta aldera. Kardua ja baratzen bukatuta. Horretik, potokoa. Sasoian potokoa. Vale. Potoko, guatzen za potoko daz. Bai, guatzen ez. Vale, hori bat txorrota da bat, eta esan dagoa, berak atzabe txiki ingo du, eta hemen salteatzen pixkanaka. Tak. Bueno, euskal musika taldeak izendatzea batzuntzat erresa eta beste batzuntzat zaie den bezala, pastak izendatzeko lana ere norbaitek hartu izan du, eta guretzako denak pasta orokorren espagetitan eta makarronetan biltzen den bezala, makarronatan, zena parra nahi zen, makarroietan biltzen den bezala, pasta barietate bakoitzak bere izena dauke, eta zergati bat dauke ere forman arabera, ikusiko duzuen bezala, zigorrek ekarri ditunak fusiliak die. Fusiliak die helize formako edo helioko da litxurako barietate bat, non garai baten hauek iteko josteko orratza ez baino puntuko orratzan bilduta iten ziren. Bai, kiribil edo torloiu ere deitzen zaie, pixkat itxura horrengatik. Jarraian, ze pasta barietate edo gehiago ditun bere izen bereziarekin, farfalea. Farfalea hemen ikusiko duzuen bezala, bere jatorrizko adieran, italieraz, honek tximeleta esan nahi do. Baina, toki batzutan lazo ere esaten zaio. Eta, honen ingurun aipatzeko bitxikeri bezala, forma honek 500 urte baino gehiago ditu. Eta 500 urte ja... Eta Lombardian sortu zen. Beste pasta mota bat, hemen daukeguna, tagliatelea. Tagliatelea, kasu hontan, tailarina baino zabalagoa da, bai? Eta, honen atzen ere bada kondaira polit bat, oso polite, antza denez edo, 1987 urten, Lucrezia Borgia ezkontzea zijoan hortan, sukaldarik bere hilia edo adatx hili hori, irudikatu nahi izan zuen platera baten eta hortik sortuzun olako, pasta forma hau. Eta gero, hauek ere orokorren biltzen die batzutan esaten dena olako abi edo oatzea, erderaz nido esaten dena. Hemen galdera izaten da, zenbat olako... Razio pertsonako zenbat oatze. 3. 3 gutxienez eta 4 ere onartzen die. Gero, hori espagetien dago, ez? Bai. Hala ere, hemengo hori aipatu, ez dugu aipatu, jaio inoiz? Bai. Hemen zulotxoan sartzen diren neurria hori omen da espageti razioa. Ni holan behiratzen azten az da, zulortan gutxi sartzen dira. Bi zuretzako, ez dakit, bi zulotxo, ez dakit. Gero, hirugarren tokin daukegu rigatonea. Rigatonea ikusten duzuen bezala, penne, edo beste olako lumaren antzekoa da, baina honek mozketa dauke zehatza, besteak diagonalen dauke. Eta hemen ikusten duzuen bezala hildaska batzuk ditu. Eta hauek beharrezkoak die saltxari zabalera egoki emateko, azalera egoki emateko, barkatu. Horrez esan nahi dun, saltxa ongi itxasteko bereziki sortuta daudela mozketa eta hildaska horiek. Eta gero hemen bukatzeko ekarri dizuetena da, hemen izango duzu, hau helizea da, bestea bezala.
edo fuxili da, bestea bezala, bai, baina honen berezitasune da, azken momentu hauetan edo modan jarri den pasta badela eta da pasta azkarra. Pasta hau 3 minututan iten da, eta zergatik jarri den modan lehenengo eta behin azkarra delako, eta gero hain fina da, dirudienez, liseriketari edo mesede iten dio, ez omen da hain astuna. Hortarako berezitasun bezala, lehortze prozesuan da sekretue, antza, ezetasun maila berezi batekin iten omen da, eta esan dakoa, pasta ere bilakaera baten da, evoluzio baten. Eta gero goten dina da hori, forma bakoitzakin tamaina ezberdinak, zenbakiekin eta juten direnak alderatuta, eta gero pasta freskoa ere bai, eta koloreak gaur egon ja, beltza, txuriak, gorriak, mundu bat. Mundu oso bat, hori. Azken finen guztiak edo makarroiak eta espagetitan bildu, baina... Baina askoz gehiago da, eta bueno, nahi dut esan, zapore aldetik eta batetik bestera, ez da hor, azkenean formata da, egosketak eta denbora gehiago gutxio beharko du, eta, bueno, ez du usten izatea pasta dela, eta botatzen digun saltzan arabera horren zapore hartuko duela. Bai, edo entzaladarako kontuz, entzaladarako ere adibidez farfalea da gehien erabiliko dena. Baina, bueno. Eskura daukazut. Bai, hoxen, pastan inguruko... Eta bizikleta ingurukoak? Hori aditue, Inigo da, eta berarekin Jon bere laguntzaia, beraz, beraieri hitza ematea izanen da honena. Ondo. Inigo, noiz duzu eskaintza hau Donezte den? Oain dela 10 bat hilabete edo hasi ginen hontan, nio lehenagotik oain sozioarenak ezagutzen ginen elkar. Hortzen dut Fran, sozietako bat, eta bere handrikin itziarrekin bizkot hasi ginen. Niaitzen garbiketako makinari industrialakin, fregadorak eta olako gauzek zehatzen, zerbitzu tekniko ere horieken ematen. Franta eta itziara itzen ziren produktu kimikoan salmentan, eta bero laneko arropan personalizazioan, eta olako gauzaten, ez? Eta orduan hasi ginen bizkot harremanetan, elkarrekin hasi ginen lanin, asuntorrekin, ez? Bino hemen bakizu beti, herrietan eta bizkot egin barra da diversifikatu, ez? Negozioa edo enpresa bizkot diversifikatu barra da. Eta erran ginen, hemen den afizioanakin biziketan taula, probatu hartu biziketatien dat, espezifikoa, ez? Erabat dedikatzen dena biziketan munduri. Eta, poliki-poliki hasi ginen, poliki-poliki, pausoka, pauso txikik emanez, eta oain hartino. Ibilbide gaztetxoa den arten, hemen ikusi dezakegu, eskaintza zabala dela, ez? Ni onera etorri naiz gaur, hemen bizikleta baten bat eskuratzekotan edo, zer da hemen topatzetena? Hemen txugunok mendiko biziketa elektrikoak dire, kalidade handikoak, eta, bada jende difentia, jendia arrun klaro duna zer nahi dun, eta jende askori orientatu barra duzu zer nahi dun, ez? Ageida, ze personako, ze txirrindularik badun lehenagotik kostumbria bizikletan ibiltzeko, eta zein heldu den, sekule bideztena, eta biziketa elektrikoaren aitzakiakin animatuena olako aparato bat erostia, ez? Hauekin gainera, esan genezake helmugak ere erresago izango diela, ez? Bai, erraisago dire, baina zuk aukeratzen zuzen bat nekatu. Zu biziketa elektriko batekin lertu arte biltzen altzala, ez? Bai, zuk, lo que pasa que betire, ematen dizun aukera hori, kilometro gehiago itxeko mendin, autonomia elektrikan, haunditxu itxen duzu kristona, eta badakizu beti itxera ez zarela lertu aliatuko, ez? Eta horrek animatzi zu, rengo unin berriz bizikleta hartu eta joateko. Norberaren autonomia ere ikusi beharko da. Eta hauek errepideko bizikleta dira, ezta? Bai, ok errepidin ibiltzeko bizikleta dire, bi klase ezberdin dire. Ok biek erabat karreteran ibiltzekoak dire, eta ok biek gravel modalidadekuk edo. Ok beti permitzitzizu, karreteran gehiago penalizatzen zu, ruedak eta bizkorragoak jutelako, bino bauzaukera mendiko pista batin sartzeko eta mendin barna ibiltzeko, ez? Karreterako batekin iten al ez duzuna. Nahiko todoterren orduan. Hoi da, bai, polivalenti dire, bai. Osongi, olako eskaintza ikusita gaur bai ala bai bizikletan gainen jarri beharko. Bai, nahi nahi. Guazen. Bai, guazen. Hemen zerbitzu hau borobiltzeko aipatu behar bertan aldagelak dituztela, dutxak ere bai, eta esan bezala osotasunean edo hause da Garmendia Teixa. Ondo, olako buelta bat eman ondoren bizikletan da, aukera izatea, etxera bueltatzeko dutxauta eta aldatuta, bestela... Bai, edo zure esaten dena, zure gauzak usteko tokia, edo,
ziurtasun batekin ere, hori eskaintza meotea handie da. Bale, bueno, guri hemen, telebistako magiarekin denbora pasa zaigu, dagoeneko 31 minutu pasa dira, hau listo daukagu, eta oin, bueno, pasta egosten ez dizuten erabakutziko, enaiz hartuko olioa bota behar zaion ezaien bota behar, bakoitzak egosteko nahi duen moduan. Garrantzitsua dana, hori bai beti izan behar du horrela, ura irakiten egon behar duela. Gatza bota diogu, eta orain, bota, gure hartobeltz pasta, eta hau, hartobeltzana edo zeinekin berdina da, eta hasieran garrantzitsua buelta batzuk ematea ez itxasteko. Irakiten hasten da momentutik, hortik hartzen dira minutuak. Ez botatzen dugu momentutik. Zer askotan hor paketean jartzen du, 9, 10, 12, 14 minutu, nahi danakoa, baina denbora inoiz sartu behar da, orain, irakiten hasten danean, hortik aurrera. 6 minutu dira gureak, gero, 6 zazpi jartzen, baina 6 emango izkio zati, ze gero hemen saltzarekin behai utziko ditu pixkate erregosten. Orduan, bi vuelta hemen, denbora sartuko diot, eta ingo duna da, jungo gara, gure saltzari kardua gehitzen, perresila, eta gero, hemendik, pasta bertara, eta oso garrantzitsua lehen jaionek esan du, itxasteko eta hori, bere forma, makarroian ero pastaren formarena, formak garrantzia dauka, baina baita bertako urra hau erabiltzea pixkat. Ur hontan, glutena botako du, almidoia botako du gure egosten dugunak, eta horren lagunduko di itxasten saltzen. Orduan gero hemendik pixkat, ni burduntze daikada bat, berdin zait tomateak initen baitu makarroiak ere. Gero hemendik ur pixka beti botatzen dira. Eta beste gorputz bat hartzen du. Bueno, listo. Bueno, zorakeri bat. Euskaldunok pastan antzekoak izan gintzezkelako ideia ze iruditzen. Hau da. A ber. Ezaugarri ezberdinengatik Euskaldunak sailkatzea adibidez janzkerangatik eta gero olako tributan banatzea. Izendapen ezberdinekin bezala tribu batzutan. Ze iruditzen? Vale. Bueno, egi esan behar ideia hau ez da nire, ideia hau hartuta dau eta bideratuta dau. Kasu hontan, nire Arriola aktorearen eskutik izan zen. Zerbait serio. Bai, oso. Tartean ere, Bueno, guain urte batzuk, Supertxope youtuber gisa zintzilikatuzun bideoan daukegu ikusgai eta aipatu behar, eta egi osoa esan behar ere, Supertxope pertsonaia eta bideoak sortu kantolatutako kanpaina eta ekimena izan ziela, baina bueno, ideia zoragarri da, eta nerearen lana, bueno, eta urruti ez da bela, Maria Ezkurrena? Batzukin neiko, asmatzen du. Asmatzen du, eta zer den asmatzen duena, bueno, Euskaldunon janzkeraren araberako sailkapena adibidez. Tribu bat justurruak dira. Zeintzuk? Justurruak. Hau zeintzu dien, Bilbo aldekoak, janzkera zabarra ibiltzen duenak, ilemotza eta rasta luze duenak dira, eta antza arropa zabala, bostaia handiagokoa, mantxadunak eta hirugarren eskuko erabiltzen duenak die, hori die justurruak. Gero daude abertxandalak. Zeintzu die abertxandalak? Hauek gizon gipuzkoarrak orokorren omen die. Eta identifikatzeko, mendiko arropa eramaten dute, orokorrean edo gehien bat 3 markatatik ezagutu ditzakegu, Ketxua, Ternua eta Astore, eta beti, kamiseta aldarrikatzailearen bat eramango dute. Hau da, gure esku dago, libre, edo aizkoiteko gaztetxe urte hurrena, berdin dio, olakoren bat. Gero daude riñoneristak. Eta postaia dago txikia, estu beti. Hola, juten di, ondo zeinituta juten di, bai. Riñoneristak. Riñoneristak, zuk ziurrenek ezaguteko ditzezu. Durangaldeko emakumeak dira, maila beltzak eta ilan zapia daramate, beti hor bilduta. Eta disimulatzen saiatzen diren arren, beraiek die edo tribu hau da irudia gehien zaintzen dutenak. Holan, pixkatu hippie txura eta hori, baina ja. Ja, baina gero... Baina ondo, pañelua eta ondo, eta neurria. Eta riñonera ere esaten dena, bueno, hola pixkat angulo hortan, eta ongi kolokatuta. Kasualidadik ez da hola. Gehiago, maonistak, zeintzu die maonista taldea osatzen duenak, bueno, Goierriko gizonak, eta hauek maoizko galtzak edo nora joateko erabiltzen du, parrandarako ere bai, eta, bueno, beste ezaugarri berezi bat, aroko belarritakoa duenak. Nik izan nuen sasoi bat, maoizko galtzak desenti biltzen, eta aguantatzen du, maoizko galtza bat apurtzeko,
ostras. Hau goi herritik ezabaltzea, hemen arruatzuko hartzaieren imaonista tarten sartuko. Hombre, eta nik hemen inguru hortan, honek esan ze, riñon eristak eta hainbat tokitan, eta txandal, zer da txandal? Abertxandala, no, que esto es auto. Adidas asan gaina, egure sasoian, Adidas eta hemen atzetik kremaile irikitan, pixka. Eta bostaia handia kamiseta. Nostalgia izaitzea, baina haure politxo da, eta perlazalek. Perlazalek askutiko neskak, eta hauek honako belarritako, perladun belarritakoak erabiltzen ditu, eta gero nola ezagutu, gehiago zein ezaugarri dituen, galtza pitilloak zaindua eta botinak eramaten ditu erokorren. Eta genio txarrekoa die, eta hauekin broma gutxi. Amen. Askoiti, nik uste Euskaldun guztik eskoitiarra gala, nitarle hortan sartzen. Bai. Bueno, gehiago badaude, hipiak, kaskamotzak, punkiak, modernoak, hartzainak. Ikusgai dauzue, gogoratu, hortzen duzue nahi baduzue, bilazazue, nerea. Bai, benetan, bideoa merezi du ikustea, zega nola saltzen duena. Eta bideoa ondo montauta da, oso dinamikoa, eta zenean, bideoa, ez da izan minutu iraute ditu. Bueno, bai, bideo gehiago daude, Bai, pila dauzka berea, baina horrek zazpiero irauten ditu, eta azkenean, baina luze egiten da, eta... Oso. Eta gero, parregarria bukaren jartzen dena, Bideo egiteko, ez du erropa denda baten ere esku sartzea, ero erabili, ero ez da publizidarik ez da. Ez dugu babeslerik. Hori da. Bueno, babeslea honek probatu indut bat, ez bada. Zer, inoiz da jakite, baina paketean jartzen badu. 6 minutu zerbait egatie da. Bai. Arzo beltzak. Krok. Nik uste hauen dela 6 bat urte zintzilikatuta daudenez bideo hauek, hor beste tribua falta dela. Gaur egun txampiñoiak bezala edo garatu dienak edo azaldu dienak, eta da txirrindularin tribue. Hamsterrak uste ez du. Hipsterrak ez, txirrindularina. Esan hauek ere identifikatzeko oso erresa da, errutitik ikusi daitezke, eta horretako ze behar da, txirrinda. Inigo, ibilbideak proposatzen dituzue? Bai, asera batin ninen duguna, lokairuko bizikletakin, proposatuko duguna da Bidasoako bide berdia, hemen ere ezaguna dena trenabidea ditzen zaiona, eta baute aukera nahi bate behobinoa jetzia, eta bada jendia ja endaian ere joaten dena. Bale, hori Donestebe epizentro gisa hartuz izango litzateke orain gure ibilbide honetan, ezkerrerantz? Ez harta, zuzen. Zuzen? Zuzen, bai, behobi aldera beti zuzen, beti errekari segituz. Errekari jarraitu. Bai, itxaso aldera, beti itxaso aldera. Hori da, itxaso aldera eta itxaso aldetik txorienera. Hoi da. Apa mutilek, eman! Eta ze moduz, esaten da moduen alde iluna, txirrindula itzen alde iluna, elektrikoakin. Hori jainkoen parekoa, zen horrek etzun alde ilunek. Hona, inventu, elektrikan inventua nire dan, txunditutan hau. Txundituta utziko baitio moduan, honek, egosi zaigu, gero bota diona hemendi burduntzalikada bat, bere ura, peresia pixka bat, eta maira. Bizikletan ibilita gero, zein bar da. Pasta honaian. Hori da. Eta hemen daukazue, beste aukera bat. Berezi eta gomendatzen dizu da, probatzen, eta benetan gozo geratzen dala. Hau? Egizan kombinazioa probatzeko desiatzen, azkenen albaka olioa. Animo! Albaka olio txorrota da batek, kalterik ez. Haione, zurea. Eta, hau, izalduko du dena. Eta bixi, txipian bilaz, gozoa, bizikletakin bakizu, gozoa ondo etortzen dela. Eta hoxe sartuko, postre bat, Italiatik ekarri berria zuentzako. Bai, Italiatik, Veneziatik. Hoxe aurreratuko izuet. Zan. Bueno, Zigor, eskerrik asko. Zuri, Oain probatzeko ordue. Hau, bizikleta elektrikoan abezala da, ez? Zela. Gelditzeko etorritako.
Ruben Saras eta Arratsaldean. Atxaldean. Bizikletak alokairuan hartzeko tokian gaude, sailean. Hori da. Honen arduraduna zuzea, ezta? Bai, deitu zireten, proiektu berria dezala, haber hemen egon nintzen, pixko martxan batzeko eta hola, eta bai, gustora. Ados, onera etorriz gero, zelako eskaintza duzue aurrentzat, zer dago da? Bai, ikusten den bezala, bizikleta mota desberdinak daude, eta orduan txikitik, adin guztietako eskaintza dugu. Ekipamendua bakoitzaren esku ekarri beharra da, edo zuek eskaintzen duzu? Arropak eta, bai, alere izan nintu hemen salgai, maiotak eta gero bai kaskoa eta olako beharrezko gauzak guk jarriko txugu. Pakean datoz orduan. Bai. Eta hemen ibilbideari dagokionez edo zuek proposatutakoaz aparte, turismo bulegoren batekin egiten duzu lana? Bai, bastan bidazoakin egiten dugu lana, hori da. Eta gero hemen gehien bat ibiltzen den bidea da, Endarlazainoko bide berdea deitzen dena. Joan etorrian bizikletak asko sufritzen du? Ez, azkeni nahiko xelaia da, nahiko ongi dago, eta bizikletak ongi biltzeko hortik, bai. Eta gero, astebururo egin dezakegu alako planen bat, edo... Bai, udan batez ere egunero gonen deidekia, gainera badakiko hau turismo bezala eta asteburutan zaten dela jende gehien, eta orduan idekiko egonen gara. Familika, banaka, taldeka, bikotean, nola funtzionatzen duzue? Denan dako dago pres. Ateek irekita. Bai, talde handiak batzuk hartuak, eta eskola batzuken eta egiten juko, kontratu bezala, eta denan dako pres. Hala ba, hori hemen Donezte ben. Balen Jaionek aurreatu bezala, Veneziara joan eta bertako fritoleak prestatuko ditu. Fritole veneziarrak. Fritole. Hori parole zen. Abesti bat. Azkenean kruspeta batzu dira, buñuelo batzuk, ingo ditugunak, eta hauek zer dan amaten. Irina hemen daukat patxarretan bustitzen maspasak, ordu batzu bila. Ez nire 30 gramo, arrautza bat, legamia 15, legami freskoa, 25 gramo. 50 gramo azukrea, pinaziak beste 30 gramo erolan, laranja baten azala eta limoi baten azala. Zeingo dugu, lehengo aktibatu, martxan jarriko dugu gure legamia. Hortarako, hemen mamurtuko dugu eta azukreko jara batekin eta esnearekin, hemen utziko dugu minutu batzuez. Eta gero jungo gara, sumendi bat ingo dugu hemen irinarekin, arrautze irabiatua bertara botako dugu, laranja azala, limoi azala, eta gero dana nahazten jungo gara, ore bat atarako du, 4 orduz utziko duguna pausatzen, eta 4 ordu da gero puztuko da, landuko dugu berriro, eta gero ingo ditu bolatxo batzu dartera, eta frireitu. Fritole, hori abesti bat zen, baina, fritolen tradizioa ibilbide luzekoa da, eta horrelekuko da, 5. mende sortutako La Corporazione di Fritorelli, elkartea, bai, elkartea hau 70 fritolariz osatu ez zeon, eta kasu hontan beraiek bakarri zuten inauteritan, hau Veneziako inauteritan bakarri salduta kontsumitzelako garai hartan behintzat, bai prestatuta bai saltzeko olako lizentzia edo autorizazioa. Eta ofizioa, eta lizentzia barne, gurasoetatik semetara eskualdatzen zen. Beraz, 3 mendez, hau gutxi gora bera Errepublika, Veneziako Errepublika bukatu zen arte iraunzun modu edo sistema izan zen. Hori. Indarren alaxe hontzen, Eskuse familian bat-batetik bestera pasatzen juten zen. Bai, korporazione. Eta gari batean egiten zen moduan, eta hemen gertatzen da moduan, postre batzuk nola, urteko sasoi batzuekin lotzen diren. Bai. Hartu eta venga, aste santutan, bestean, Bai. Hola esen, baina hemen hitz batzuk ekarri dizkizut eta aitortu behar dut ez diela nerek. Eta inauteri inguruko hausnarketa txiki bada, eta bide batez morzorro jaialdina ere bai. Eta kasu hontan Julen gure gidoilarinak die eta berak horrela dio,
Norberaren nortasuna gizartearen epaietatik babestuta azeleratzeko unetzat ditugu askok. Hau da, adibidez, mutil askok neskaz jazteko aukera bezala hartzen ditu bai inauterik edo bai mozorro jaialdik, eta askatasun hori emateko baimena norberari, ez? Bueno, ez dakit urte osoa ere badaukegu norberan nahiak ateratzeko, eta, egia esan hemen aldaketa handi bat ematen ari da, eta hor gaudegu puntu hortan, beraz, gora gutarrak. Eta gaina gaur mozorrotzearen ez da bakarri, herriko festetan herri bakoitza baduka bere mozorro eguna, eta ez? Bai, hori alde batetik. Gero egie da, irudimenari ere ematen zaiola bidea eta askatasuna, eta batzuk nortasun hori ateratzeko erabiliko duen bestela, beste batzuk irudimenari askatasuna emate aldera. Horra adibidez, ikustatxezke honako mozorra hauek, ez bat Iron Manez jantzita. Baina Iron Man, lisa burdina, eta gerolako besotzarrak, eta ni Iron Man nahi, zergatik, Iron, lisa burdina delako, kasu hontan ere, ingeleraz. Adibidez, hau leitzan ikusitakoa da, neska bat kasu hontan, zion txuriz jantzita santua bailitzan, hemengo aureola horrekin, eta hemen jartzezun dia. Supermerkatua? Ze lotura itxezu hor? Sandia. Eta holakoak, hola. Fama, nigo gatzen urte batean, inauteritan hotza egiten du Euskal Herrian. Eta Tolosan bat agertu zala, tanga batekin, eta kamisetan idatzita Euskal Piel. Nira, horrek meritu ba. San Crispin. Bueno, holako kontukin, saioa jun zaigu, eta hemen, oin, maizpasak patxar da guzti sartuko ditu hemen. Bai. Ondo hasiko dugu, pinazia sartuko ditugu, eta lau ordu ondoren, atera, bolatxo batzukin goiarakin, eta frigitzen jungo gara. Perfecto. Ja topaite besterik ez zaigu falta. Eta ja negoz, gero bizikletan hiltzera joan, ero pasioan, ero fiestara. Fritole. Eta honekin, saioa amaitzerik besterik ez daukago. Eskerrik asko hor egotearen beste behin ere, benetan maite zaituztegu. Eta aurren arte, ondo izan. Eskerrik asko, zigorrek esan duen guzti, egiaztatzen. Beste bat arte.